Zanpatua. Zanpatuak aurrera egiten duen heinean, mami edo orea dolare neumatikoan sartuko da, eta horrek eraberean muztioa aterako du. Muztioa zanpatu automatikorako prest dagoenean, ordubetez beratzen utziko dugu. Dolaretik lortzen dugun muztioa zikina, gozoa eta lodia da, kalitatezko sagardoa lortzeko ezinbesteko oinarria. Zanpaketan muztioa lortu ostean, muztioa biltegi bateraino eramaten da pompa eta tutu malguen sistema baten bitartez. Modu horretan, dekantazioa errazten da eta hartzidura hasi. Biltegiak material ezberdinetakoak izan daitezke. Berezi hartuan, 61 kupel ditugu, egurrezkoak, poliesterrezkoak eta altzairu erdoilgaitzarekin egindakoak. Kupela horiekin batera, izoztutako 2 industria nabe ditugu, hartzidura gure beharren arabera kontrolatzeko. Zanpatzearen ostean, txikitutako sagarren mami hondakina sortzen da, eta mami hori abereak elikatzeko eta kosmetikoen ekoizpenerako erabiltzen da. Modu horretan, hondakinen jasangarritasuna ziurtatzen dugu, ingurugiroa eta naturarekin bat eginda.